Gaurkoan, garaiko zereal batekin nator. Arta txikia edo mijoa. Errezeta batekin, bi proposamen. Gaurkoan, egingo dugu arta txiki, pastela eta gero hortatikan aterako ditugu kroketak. Egosiko dugu lehenengo arta txikia barazki batzukin eta hortikan aterako dugu aprobetxamentu bezala kroketa batzuk. Hasiera baten, egingo dugun arta txikia paella moduko bat izango da. Gero hoi, janda gero, urrengo eguneako aprobetxatu nahi balima ditugu, beti daukagu aukera beste barazki edo arraia edo oilaskoa gehitzeko. Baina kasu honetan, txanpiñoi batzuk frigituko ditugu eta gehitu ingo dizkegu. Eta arta txiki kroketei, lagungarri bezala, egingo dugu salsa teriyaki bat. Salsa teriyaki egiteko daukagu sesamo olioa, salsa soja salsa edo soiu salsa, mirina edo ardutxuria bai izan daiteke, jengibre pixka bat eta kuzua espesante moduan. Errezeta hau garaian garaiko produktuak ditugunez, bai barazkiak eta bai arta txikia, udazkeneako izaten da. Eta gehien bat dago zuzenduta, orain ikasturtea hasten nahi gehala, onda doator arta txikia memoriantzako, hileantzako, biztantzako ebai ondo dijoa, ezurrak, kartilagoak, askazalak, orduan fuerte hasteko ikastaro hau, ondo dagokie ikaslei. Niri errezetan pixka bat gustatzen zaite bai inobatzea. Eta ni nola makrobiotikatikan datorren eta makrobitika berez Japon, Asiatikan datorren, beti ere produktu hauek handikan datozte eta gustatzen zait hemengo sukaldean sartu. Eta gaur egun hemen sortu daitezken edo ekoizten dian produktu batzuk dira. Orduan honea ekarri ditugu eta bertakoratu. Arta txikia, normalen kozinatzeko garaian egingo duguna da. Lehenengo garbitu eta gero bi aukera dauzkagu. Bat tostatu edo bestea beratzen utzi. Gaurkoan tostatu egingo dugu. Zerikan ja udazken negun sartzen nahi geanen egokikoa da, zerikan berotasun gehiago ematen diogu gorputzari. Gu ja gaurkoan tostatuta daukagu. Orduan ja hasiko gea mijoa kozinatzen tostatu horretatikan. Eta bestela, tostatzeko garaian egin behar deguna da arta txikia hasiera baten garbitu, eta gero zartai baten, ez oso su fuertean, tostatu. Jartzen dugu beratzen edo tostatzen, zerikan dauzke antinutriente batzuk ez balima dugu prozesu hori jarraitzen. Eta horrekin, bai tostatuakin edo bai beratzen jartzeakin, hori ja ebitatu egiten dugu. Eta egiten dugu, goindikan digestiboagoa izatea. Eta kontutan euki behar dugu arta txikia dela zerealik digestiboena. Ja arta txikia egosita daukagularik, nahaztuko diogu txanpiñoiak frigituta dauzkagula, eta bitartean egingo dugu salsa teriyakia. Hemen dauzkagu osagaiak. Kuzuakin hasiko gea, urotzetan disolbatuko dugu, eta gero gainontzeko osagaiak emango dizkegu, egosten jarri, eta listo. Eta bitartean kroketak bilduko ditugu. Errezeta hau gehienetan egiten dut zereal kursoak ikastaroak ematen ditutenen. Gehien bat egokituta udazken neguko zerealei. Orduan ja pixka bat sartzengoa zereal desberdina bat eta batzuk izaten dira, gehiena izaten da arta txikiana. Eta hor ematen ditut aukera desberdinak hau kozinatzeko. Gaurkoan kroketak iten nahi gea, baina eraberen iten nahi geanak almondigak egin daitezke, hamburgesak eta beste osagai batzuk batu ditzazkegu. Adibidez, arraia botatzea daukazu, atuna latan, beste barazki batzuk, haragia, oilaskoa, eta forma desberdinak eman. Eta aprobetxatuz pixka bat frigorifikon daukaguna, osatu genitzazke gure hamburgesak edo kroketak. Eta oain ingo deguna da frigitu eta nahi duenak laberatu ditzazke, baina gaurkoan frigitu egingo ditugu. Eta ja, frigituta dauzkagunen presentazio egingo dugu gure saltxarekin. Ikusi dezute, gaurko gure arta txiki errezetatikan, bi plater desberdin atera ditugula, tekstura desberdinekin, kokzio desberdinekin, eta jasangarritasun bat, eta zero zabor emanez gure sukaldean. Alde batetikan paella, eta gero, urrengo egunean, aprobetxatuz, txanpiñoi batzuk bota dizkegu eta kroketa hauek atera ditugu. Eta berezitasun bezala salsa teriyakia. Gogoratu arta txikiak dituen onura guztiak eta aplikatu zuen egunerokotasunean. Hurren arte!